Gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoitz, Jainko jauna, zuk alanairik San Juan bataiatzailea izan zen zure semearen aurrelari. Bai jaiotzean, bai heriotzean. Iguzu, hark, egiaren eta zuzentasunaren alde bere bizia eman zuen bezala, guk ere evangelioaren alde gogo lan egin dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta bere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan jaunaren hitza etorri zitzaidan, eta honela esan zidan. Lotu itzazu gerriak, zoaz eta esaiezu nik agintzen dizudana. Ez izan haien beldurrik, bestela nik sartuko dizut nire beldurra. Begira, nik gaztelu jartzen zaitut gaur, burdinezko zutabe eta tupikizko esi. Herrialde guzti honen aurrean, Judako erregeen eta lehen agintarien aurrean, apaizen eta herritarren aurrean. Burruka egingo dizute, baina ez zaituzte menperatuko. Ni zurekin bainago salba zaitzadan. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guztiak, egin alaitzu, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kantan. Kanta jaunari, lur guztiak, egin alaitzu, jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Herodesek Juan baitu erazi zuen eta presondegian lotu. Herodias bere anaia Filiporen emaztea berezat hartua baizuen emazte, eta Juanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea ukitzerik. Herodias erreminduta zebilen Juanen kontra, eta hil erazi nahi zuen, baina ezin,
Herodesek beldurra zion eta Joani, bai baizekien gizon zintzoa eta santua zela, eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere, atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea egun egokia. Herodesek bere urtebetetze eguna zuela eta afari bat eman zien bere haundizkiei, gudalburuei eta Galileako jauntxoei. Sartu zen Herodiasen alaba eta haren dantzatzea atsegin izan zitzaien Herodesi eta maikirei. Hontan erregeek honela esan zion neskatxari: eska ezaidazu, nahi duzuna, eta emango dizut. Eta zein egin zion, eskatzen didazun guztia emango dizut, nire erreinuaren erdia bada ere. Harek atera eta honela esan zion bere amari: ze eskatuko diot. Eta amak erantzun egin zion: Joan bataiatzailearen burua. Joan zen neskatxa berehala erregerengana, laisterka, eta esan zion: hau nahi dut, emaidazu oraintxo bertan, Joan bataiatzailearen burua aspil batean. Goibeldu egin zen erregea, baina zinarengatik eta maikideengatik ez zion nahigaberik eman nahi izan. Eta berehala zaintzaile bat bidali eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa moztu zion presondegian eta gero burua aspilean ekarri. Eta neskatxari eman zion, eta neskatxak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri ziren haren gorputzaren bila eta hilobi batian ehortzi zuten. Jaunak esana. Ia santu guztien kasuan, urtean zehar santu asko ospatzen ditugu. Batzuk eliz osoak, beste batzuk, akaso esan genezake leku konkretu baten, batzuk leku batzutan solemnidade handiagoz ospatzen dira, bertako zaindari direlako. Gisa askotako santuak ditugu eta urtean zehar asko eta asko ospatzen ditugu. Eta ia guztien kasuan, santuaren eguna ospatzeko kontutan edukitzen dugu santu horren heriotza. Konsideratzen delago, zeruan sartu zenaren momentua edo eguna. Horregatik, ospatzen dugularik santu bat, batez ere modernoa bali bada, beti bere heriotz egunean ospatuko da. Edo, heriotz egunetik gertu behintzat. Kasu gutxi batzutan, oso santu gutxi daude, behin baino gehiagotan ospatzen ditugunak urtean zehar. Esate baterako, San Paulo ospatzen dugu, kainaren 29an, baita ere hilbeltzan bere konbertsio ospatzen da. Edo San Pedro ospatzen da baita ere, San Paulo egun berean baino, beste egun batean bere katedra. Eta San Juan bataiatzailearen kasua ospatzen ditugu bai bere jaiotza, baita bere heriotza ere. Ekainaren 29an, mentxerkatu ginean, bere jaiotza ospatzeko. Eta elizak solemnitate guztiz ospatzen du bere jaiotza. Kasu bitxia da, San Juan bataiatzailea berezia delako, eta horregatik ospatzen da bere jaiotza baita ere. Eta gaurkoan, abuztuaren 29an, elizak ospatzen du bere heriotza, bere martiritza. Martiri hil egin baitzen, egiaren eta zuzentasunaren martiri. Eta gogoan hartzen dugu figura handia. Joan bataiatzaileak ze handitasuna izan duzuen. Eta gainera, esan genezake bere handitasuna ez dela azaleko edo kanpoko ezaugarrietatik ezagutzen. Bere barnean arki dezakegu bere handitasuna. Gizakiok askotan handitasuna azaldu nahi ez, adierazten nahi ez, normalen kanpoko itxura edo genezake besteak harrituta edo txundituta utzi ditzazken gauzak toki nahi izaten ditugu. Lujozko arropak, izugarrizko jauregiak, ez dakit zenolako ibilgailuk edo olako gauzek normalen gizakiok erabili izaten ditugu beste gaurrean handitasuna adierazteko.
Eta ekialdeko mentalidadean are gehiago izaten da. Eta Jesusen garaian ikusten dugu hala zela. Haundizkiak erakutsi behar zuten besteak baino gehiago zirela haien arropatan, haien bizilekuetan, haien ibilgailuetan. Baina Joanen kasua ez da horako. Gizon sentzilloa izan duzen. Bizitu zen basamortuan jaten zituen, matxin saltoak eta zituen ezkiak eta horako gauzek. Oso sentzilloa. Bere arropa izaten zen, aberen larrukin egindako arropak oso modu sentzilloan bizitu zen. Baina hala ere itzal handiko izan zen. Alde batetik, bere koherentziarengatik, bere gauzak adierazteko moduarengatik eta bere batez ere bere adorearengatik. Horregatik, itzal handiko pertsonai bat izan duzen Joan Bataiatzailea. Entzun dugu gaurkoan baita Herodesek ere, naiz eta bereari ez gustatu esaten zuena, izugarri errespetatzen zuela. Joan Bataiatzaileak izan zituen itun zaharreko profetek ukitzen zituzten bi ezaugarriak. Batez ere bi ezaugarri ukitzen zituzten, bat izaten zen etorkizuna iragartzen zutela profetek, zer gertatuko zen etorkizunean, eta oso bereziki salbatzailearen etorrera iragartzen zuten. Joani tokatu zitzaion, bertan zegoela baita Jesus bataiatzea ere. Horregatik bataiatzailea esaten diogu. Eta bigarren ezaugarri izaten zen garaiko injustiziak salatzea. Oso bereziki pertsonarik ahulenak, txikienak, behartsuenak, boteretsuengandik defendatuz. Profetak agertzen ziren erregeen gortetan, haundizkien aurrera eta arpegira esaten zizkieten txikiei edo kanpotarrei edo egiten ari ziren injustiziak. Horregatik profeta askok ukitzen zuen halako bukaera komplikatua. Batzuk harrik egiten zituzten, beste batzuk despatxatu eta gauzak esaten zizkietelago haundizkiei. Eta ikusten dugu Joan Bataiatzailearen halakoa zela. Ez zuen erreparorik, Herodes erregeri, Herodes boteretsuari arpegira esateko berak gaizki egiten zuena. Eta hala ere hartzen dira Herodesek errespetatzen zuela bere itzal handiarengatik. Bazekielako gizon zintzoa zela eta bere barnean ere ulertzen zuelako egia zioela. Baina, ikusentzun dugu, 2000 urte pasatu dira, baina gauza antzekoak egiten ditugu, batez ere bere urte betetzea zela eta festa bat antolatu zuen Herodesek. Gure garaian ere egiten dugu bezala, baina izugarrizko festa antolatu zuen eta dantzaren ondoren hitza eman zion Herodiasen alabari, Salomeri berak nahi zuena emango ziola. Eta jakina, gauza eskatzen zion etxe bat, eskatzen zion zaldi bat, edo zer gauze, baino Joan Bataiatzailearen burua eskatu zion. Horrek ere erakusten digu gorrotoak zer egiten duen. Edo zer gauza eskatzeko aukera izan, baino gorrotoa zuen Herodiasek eta Joan Bataiatzailearen burua eskatu zuen. Eta horrekin ere Joan Bataiatzaileak esan genezake erakusten duela azkenerainoko bere koherentzia. Berak egia eta justizia defendatu zituen, Jesus ezagutzen eman zuen eta bere eginkizun hori kunplituta bere bizia emateraino, bere odola isurtzeraino leialtasunez hor mantendu zen. Digamos que las tres características fundamentales de Juan el Bautista estarían por un lado la sencillez, por otro lado la coherencia y finalmente la valentía de defender siempre la verdad delante y la justicia delante de cualquiera, incluso de los poderosos, y por eso le matan y muere como mártir Juan el Bautista. Gaurkoan eskatzen diogu Joan Bataiatzaileari bere bitartekaritza, bere laguntza, oso bereziki, guztio batean, oso bereziki atailuko gure herriaren alde. Bera aukeratu zuten gure aurrekoek zaindari bezala eta eskatzen diogu. Hemen
giro ona izan dezagula, adiskidetasuna, bakea, alaitasuna, horiek denak eta baita ere sendotu baitzala Jesu Kristoren fedean. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, atatuko gure egin. Joan bataiatzailearen bitartez, jainkoak gorde bezala gaitz guztietatik, eskar dezakegu jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta bakean ere eskatuko dugu, usten ditugu, zuharizko sarraskia mundu zehar, gazan, Ukrainian, beste tokitan gerrak, eskatzen dugu jainkoari justizia, bakea nagusitu daitezela denetan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure ikakoak gure herriko hilakoak ere gogoan izango ditugu, handik gure egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Bide horrek erakutsi baitzituen Joan bataiatzaile doaksuak basamortuan oihu eginez, baita aitortu ere bere olora isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu. Jangoiko guzti du betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta amen semeetan handiena den Joan bataiatzailea ospatzean zure miregarriak goresten ditugu. Jaio horretik amaren sabelean pozez jauzi egin zuen. Gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Jaiotzan berriz poz handia ekarri zion munduari. Profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen, jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen bataioaren egilea, eta urari salbamen indarra emango ziona, eta bere odora isuriz, aitormenik ederra eman zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Glore
gaixotasun guztiaren iturri. Santu erizkiztu bada, 24 hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalon berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biztiaren ogia eta sababeraren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzunako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarokonean joan diran gure semideak eta hildako guztiak. Bereziki ataineko hildako guztiak argitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkitu barren, guk guztiok betiko bizitza ditxi dezagun, jangoikoaren Ama Maria Boratsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolo santuekin, San Juan Bataiatzailea eta gizaldi guztietan zure ariskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztitun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsi jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan egiz zure izena, etorrenik zure erreinoa, egitenik zure naia zeruak bezala horren ere. Emaitu gaur egun tapo odia, barkatu gure zorak, guk ere gure zortunik bakatzen ditu ezkero, eta ez zuten dutauken eman, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukien esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxarotenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan bada apostoluei bakea usten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei eta zure gogoaren bezala eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman duzu bakea elkarri. Jangoikoaren ditotxa, zuk bertzeko zure bekatua erreiko jauna. Jangoikoaren ditotxa, zuk bertzeko zure bekatua erreiko jauna. Jangoikoaren ditotxa, zuk bertzeko zure bekatua eman duzu bakea. Hona hemen jangoikoaren ditotxa, hona munduko pekatua gentzen duena. Zoriontsuak jaunaren gaitatuak.
egin dezagun otoitz. Jaiko jauna, joan bataiatzaile santuaren eguna ospatzean, zuri eskatzen dizugu, guk hartutako sakramentu honek adierazten dituen bidegariak gorez ditzaldula. Baita gugan gozatu ere beronen fruituak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Behar da, hausia izango da, igual parroko bezala, ematen da, azkeneko meza. Gero iraia bukaeran, Romaldera nikoa, zain, kaso protokolo da zuzen, segun esko, eta bon, betire eskerra ematea zuei, izango dira bere lehenengo parrokik, 2003an aliatu nintzen honea, 2003, gero lagurte zaino nintzen, gero berriz beste herritar, eta berriz 14, beste 11 urte hemen, eta hori zerren eragarri, eta eskerra handia, zuen guztioi, eta segi aurrera, egon gara oso gotien izin bilota, segituko dut kontaktu jainkoak nahi bali jauna zuekin, bedeka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte, jaunaren bakean. Eskerra. Eskerri.